Zuberoako herri baserritar eta hartzantzatik bizi denarekin lotua dagoen antzerki mota bat da pastorala. Pastorala gehienetan kanpoan edo herriko plazan antzestu ohi da. Erdiaroan sortu zen antzerki mota hau elizbarruetan aurkezten zen, misterioetan, drama liturgikoetan. Europan ezaguna izan zen teatro mota hori. Baina errenazimentuaren eta erreformaren eraginez, Frantzia eta Italiako hiri nagusietatik desagertu egin zen, eta 19. Mendearen erdialdera, Frantzia eta Italiako nekazari herrietatik ere bai. Pastoralen lehenengo berriak 16. Mendekoak dira, eta itxura denez, garai hartan Zuberoan ez ezik, Nafarroa Beherean ere ezagunak ziren. Baina guregana heldu diren pastoralen lehenengo eskuizkribuak 18. Mendekoak dira. Baina pastoralak ez dira antzinako monumentu isolatuak. Gaur egun ere idazten eta antzesten dira. Pastoralik idazten ez dutenek ere euskal antzerkia berritu naiz Beronen baliabideak erabiltzen dituzte. Azken denbora hauetan, pastoralak idatzi dituzten autorerik ezagunenak, Etxaun Iruri, Egia Pal, Jean Casenave eta Jean-Louis Daban dira beste askoren artean. Irudietan ikusten ari zaretena, Antxo Handia pastorala esaterako, Jean-Louis Davantek idatzia da. Pastoralen gaineko 9 xehetasun aipatuko ditugu jarraian. Pastoralak ia beti herriko plazan antzesten dira. Pastoraletako aktoreak herritarrak izaten dira, ez profesionalak. Hasieran gizonezko ezkongabeak izaten ziren. Gero, Frantziako iraultzaz geroztik, emakumezkoak ere hasi ziren aktore lanetan. Mugimenduek kantuaren erritmoari jarraitzen diote. Onak, soseguz eta maiestatez ibiltzen dira. Gaiztoak berriz, urrats handiz, oiuka eta keinu ikaragarriak eginez. Ia egun osoa irauten zuen. Hasierako desfileekin hasten zen eta azken kanta eta dantzekin amaitzen. Obra guztiak bertxotan idatziak daude, herri hizkuntzan. Batzuetan beste hizkuntza batzuk ere sartu ohi dira. Liturgian erabiltzen diren Gregorianozko errezitaldien antzekoa da. Oihal batez, eszenatokia bitan banatzen da. Onak eskuinetik ateratzen dira, ate urdinetik, eta gaiztoak ezkerretik, ate gorritik. Alde batetik onak dauzkagu, eta bestetik gaiztoak. Alde batetik kristauak, eta bestetik tirkak edo maiduak. Honek zintzo eta zuzen jokatzen dute. Gaiztoek berriz bulaka eta zalapartaka. Lehen predikuak antzestuko denaren gaia ematen du. Ondoren historia kontatzen da. Historiaren barruan sataneriaren agerraldi batzuk eta pasarte komiko hainbat sartzen dira. Pastorala azken predikuarekin bukatzen da. Azken predikua elkarrizketa modura eman ohi da.